Fourieren garapenak duen helburua da R espazio batetik K espazio batera pasatzea. Hiru dimentsioetan ari garenez, bai R eta K vektoreak dira, orduan osagai diferenteak izango ditugu kasu bakoitzean. R-renak X, Y eta Z. Eta K-renak nola ez KX, Y vektore unitarioa, KI, J vektore unitarioa eta KZ. Kartesiarretan adierazita. Bueno, orduan, mentxe, helburua izango dugu, R espazioan daukagun uin funtzio baten Fourierren K espazioan dagoen, definuta dagoen Fourieren transformatu bat kalkulatzea. Hau da, hauen arteko erlazioa aztertzea. Bueno, horretarako, egingo duguna izango da Fourieren transformatu bat dimentsio bakarreko Fourieren transformatu bat aldagai bakoitzeko. Hau da, hiru dimentsioetan egin behar duguna da hiru Fourieren transformatuak jarraian. Hau da, ze esan edu honek. Hementxe jarriko dugu daukaguna. Jarriko dugu lehenengo koefiziente guztiak, hau da, dimentsio bakarreko Fourieren transformatu bakoitzagatik zati erro bipi faktore bat izango dugu. Hemen dugu AK hori, eta bakoitzagatik eber IK XX esponentzial, oda esponentzial bat izango dugu, non esponentzia horren berredur horretan agertzen dira R-ren osagaia eta K-ri dagokion, osagai berari dagokion adierazpena. Oda, kasu honetan, X eta KX. Beste esponentzial bat KI eta I-rekin, eta azkeneko esponentzial bat KZ eta Z-rekin. Eta integral dago eginda diferentzial X, diferentzial KI eta diferentzial KZ. Diferentzial X ez. Diferentzial KX, diferentzial KI eta diferentzial KZ. Edo M-koa berriro ere beste erabatean adirazita, hementxe daukaguna da bipi ber irubiren integrala AK, hementxe daukagu danak elkartzen baditugu jar dezakegu ondorengo eran, eberka biderka ura eskalarra R, eta hementxe daukagu diferentzial kubo K. Hau da, geratzen zaigun adierazpena, uin funtzioa eta akaren arteko erlazioa adierazteko. Gauza bera kontrakoarekin, baita aldrebes egin dezakegu eta AK hori, Fourieren transformatua, uin funtzioarekin erlazionatu dezakegu era berean. Eta uste dugu erro bipi, irubiren, integrala, funtzioa R, eber minus IK biderka ura eskalarra R, diferentzial kubo R. Beraz, mentxere ikusten zuen nola dugun erlazio berdina, hiru dimentsioetan daukagun erlazio da, dimentsio bakarreko Fourieren transformatuen bitartez ulertu dezakegu. Eta hemen ere atera genuen bezala, dimentsio bakar batean atera genuen bezala, hemen ere erlazio berdinak ditugu. Hau da, gure uin funtzioa normalizatuta badago, hau da, gure uin funtzioa ondorengo erlazioa betetzen badu, uin funtzioaren moduluaren karratua den integrala espazio osoan egindako integrala, kasu honetan integrala hori da diferentzial X, diferentzial Y, diferentzial Z, hiru dimentsioko integrala dugu beraz, hau da, berdin bat badugu, baita izango dugu berdin akaren moduluaren karratua den integrala baita, baina K espazioan, diferentzial KX, diferentzial KI, diferentzial KZ. Oda, hiru dimentsioko momentuaren integrala. Hau ere, baten berdina izango dugu.
Eta honekin lotuta, hau dentsitate probabilitate bat definitzen duen bezala, bai, hemen ere, nola ez, dimentsio bakar batean, gertatzen zitzaigun bezala, hementxe dagoen hau, dentsitate probabilitate bat definitzen du, baina karen espazioan. Hau da, honek ematen digu beraz, K vektore bat momentua neurtzerakoan, K vektore bat lortzeko dentsitate probabilitatea. Beraz, momentu diferenteak lortzeko probabilitatea. Hau da, kontzeptualki, dimentsio bakar batean, genuenaren berdina dugu. Gauza da, pixka zailagoa, ze integralak 3 dimentsioetan egin behar ditugelako, baina hori da dagoen ezberdintasun bakarra. Matematikoki pixka zailagoa, baina kontzeptualki berdin-berdina. Eta hori bai, agertzen zaigun, hementxe aurrean agertzen zaigun koefizientea, ja ez dala basati erro bipi, baizik eta basati bipi ber hiru biren. Baina ulertzen dugu zergatik. Fourier transformazio bakoitzagatik basati erro bipi dugulako.